Bueno, lehenengo atalaia ikusita eta gauza asko komentetako. Asko ditugu komentatzeko, Asko. spoilerrak barne, orduan kontuz ez baduzu ikusi, ikusi, eta gero etorri gurekin kotillatza pixka bat. Ze engau berba Asko, asko. luzerako, bai. Ni daukat arazoa. Marikoia naizelako. Zer? Bai, nik eman nio musi joni. Beti da nik gustatu izan zaidalako. Eta beran nik endu ninduen. Ez titulako mutila gustoko. Eta ni ere ez. Bueno, kapitula bueno. bukatzeko. Bai, maravilloso, ez? Ondo, ausarta, ez? Oso. Oso, oso ausarta lagunen aurrien. Hombre, tokatzen zitzaion, ja, ez? Bai. Nik uste den moraldi guztia aurrekoa zela, binga, binga, eskatu, eskatu. Bai. Eta azkenan dalo, bale, amitx, por fin. Por fin. Baina ez dauka errexau. Ez, ez da gainera goera ez da erresa. Keba, keba. Lagun bat gustatzea eta... Puf. Ja. Eta Ita, Marcello, dana. Claro, claro, hori bekontu erau da. Ze... Marcello tela, se, se, se. Bai, bai, oza... Batzen ez justo grabatzen egin jela hori ze hor dutan zan. Super berandu ez. Goizeko eta ze hor dutan. Eta anegartani itxasota nia egin jela hori grabatzen. Eta berriro bat, bi, huelta, huelta, claro. pixagurea, eta bota iritun parra, joan den denbo bezala, ah, pixagurea, pixagurea. Ba, eta gu fondotik. Hori da, pola dantzatzen. Baina, bueno, ba, ikusi da, met, ja, azkenien, askatu indala lagunekin, jonen eta metzen arteko hori... Bueno, asko horretzen da klaretako. Garen eren ja. Perspektiban ere bai. Pentsatu bai. Lau da osoan. Eta modu zian, Jon gehiago, claro. Joni ametsu guztetza zaio, eta batean. Claro, ez dut zezan Jonei eta Gorkai bakarrik. Osa, beste bisek entzuten egon die hor. Tardun egon nekzen. Bat, oinaren eia kontratu da, zeba. Claro. Claro. Oin zentzu da, ka. Claro. Hanik ustela, arenek, inbardulare pixkat espabilatu, eta hitz egin jonekin. Ba, bai. Gauzak hitz egiten konpontzen diala, eta klaro, hitz egin gabe, pentsatzen zuen, uda osoan, joni gustatzea claro. jola amets, egin du bere pajamentala, eta total, ez da legia. Komunikazio falta. Komunikazio falta, Remonio. Claro. Claro. Ba, duka arenek puntu bat, arrotasun puntu hori ez. Hombre. Zatu la, ez nik, oain nola dago nau beste mutiakin, pues nik jazta paso. Pasas, baina gontzea, amargatuta edo la uda osoa, Hombre. Pentsatzen joan, joan, joan. Hombre. Orduan orain, pues, petxugar. Eso. Eta hitz egitea. Lara! Oh, es que Lara, sí. Bai, triste. Bai, pertsonaiak eta bai gu. Bai, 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 asa. Momentu horretan be bai, zan, como... Ay, es que benetan badoa. Claro, claro, claro. Baina, gaina, ikerrekin kriston parra gudatzen ditu, oza, bera ikilaritza, pua, maravilla. Claro. Eta ikasten genula pila bat, ez esatzen zula, egin hau, oza, pertsonal kire bai, faktore, moduan ere ikastetara pila bat. Ez que agurra totalmente benetakoa, bai, bai, bai. Eta gero ere pena ez, zeukiden rekorrido guztia larrak, yeah. Ola bukatzea, oza, asiran zala ora, super buru gogorra, zakize, baina gero irekitzen da laguntzen dien eskei, eta ala badoa, joe, tio. Ja, bai, ez zula merezi, ez, osea, egindako esfortzu guztia. Bai, nik pentsetan lehenengo denbora dixen jentiek kariño. Bai, hartzei bai, ustu. Kariño hartu dala, ba hori, Pertxelan. Larrai azkenengo sí. kapituluetan. Ez que arenek nola, osea, zelan hartuko dau, larrai ja, bai, uste, ez egotie. Intzutela pina de xende, asieran txokatzez terapia, baina azkenean, beti zekan larrak bako keinu bai, bat, bai. Esatezula ardura berari bat ziola, edo giltzak, edo ze gauza, beti. Haren hartu zuk, eta bain batean nik uste gehatzen dela, eta bain nik bakarrik zeitet. Ja. Osa ez daukat martxelorekiko zakit nola, esan, beraikin komunikatzeko modu hori ez, lehen ozan bestela larrer izan eta larrak zeo zingo. Bai, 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 bai. Piskat gaina orokorren ikuste gelitu jala neskak salduta. Totalmente. Eta zala joe, ja larrari hartutako, zakit, konfiantza hori ere bai, eta larrak sinistu nola nesken gan, eta haren egin gan. Bai, eta neskak larran gan. Hori da. Eta ja ez tekau larra. Eta gainera tipa hau etorri da. Claro. Zein gau. Itxaso. Ez daukazu ideia propiorik. Ez duzu ezer lideratzen.
Baloi etortzen zaizunean, pasa baino ez duzu egiten. Besteei segi, horixe baino ez. Jode berria, txantxa gutxi honek. Nora, ez daukazu bat ere kontrolik. Energia alperrik galtzen duzu korrika eta zoro moduan jaurtiz. Ez daukazu bururik. Nora kontrolatu, eutxi. Arene. Aurrera, mota. Txupoi bazara. Ez diezu lagunei pasatzen. Baloia etorri orduko zure jokaldi egiten duzu. Nik uste ez dira honetan daula neska guztien kriston decepzioa, ez? Bai. Osea, da, larrak utea triste hau eta esatezu, bueno, emakume badator. Claro, osea, emakume badator, ez? Toma, ya, entrenatzaia. Claro, ya está muki, ya emakume badata. Ulerteko gaitu, zekit, claro. Jarko gogo gehiago. Toma, pum, pum. Pum, pum, eta gainera, verdad, es como puños, eh? Claro, bai, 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 bai. Osea, nik uste diala gauzak ere inorkez diene esan, osea, larrak denetarik esango zuen, ba, ezakit printzesa etxe batzu diala, ezakit ze, haino, ja, bakoitzari izenarekin, eta esan, txupoi, ezakit ze gaina, arenek nik uste, osea, bere arrotasun pixkat horrekin esan zela, bueno, ekipoari esan dira, baina nire zitori esango, eh? Claro, claro, bai, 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 bota nerita, oi ba. Arenei emoteta esa plastiko bat, porque beste bisei, bueno, ba, itxasoko itxabe, eta gero nora bebai. Oso gara bizo. Eklar, arene bade. Hori da, nahi ez desango, nahi nola esan, toma ja. Golpe, golpe. Golpe, golpe. Golpe unaten aldetik, baina dorleta. Ah, bai, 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 hor, eskeriz dugu komentatu. Claro. Dorleta izan zela gure aktore zuzendaria, lehenengo demora aldean, eta esan niretzako nik uzet amatxo bat izan da, osa. Claro. Pasada bat, eta errepente, bueno, entrenatzaile berria, dorletak. Claro. Dorleta eta gainera, papela behiten. Kontrako guztia, bera danan, oza, dela goxo, bai. Super lasaia, eta bai, bai, baten. Bai, esatotzu hori dana, ikusi hon dana, eta gero, ai, parkatu eneskak. Oso gogorrego nahi. Beti za, super. Ai, ja, maja, ez dakit nola itet. Super jatorra, san. Bai. Bai, da, nik uste pertsonai, kontrakoena bere bai. Pertsonaiarekiko ez. Arenek ez du minutu bakar bat gehiago jokatuko taldeak, bera gabe, gol bat sartu arte. Ze? Erotuta zaude, baina zuk ze uste duzu. Astelenean ikusiko zaituztet. Hori Arenek olaino. Claro. Bueno. Gaina zerretu da, eta esan dio ez bera ez jokatzabatik, osea taldeak claro. Hobetzeko, eta berez badu. Zentzu bat, ez? Claro, nire ustez hori behar ondo atorre. Claro. Bestiok behar konfiantza aukiti eta claro. Eurek behar arene barik bai, bai, bere irausteko gai diela ikusteko ez dut, super oso ondo ator. Bai, bai. Nire ustez. Hore, gero ere, komentatzen zuten lehenengo aurre estreinalditan, etorri zian, eta egin, Iruñako neska talde bat, bai. Futbolekoak, claro. Eta ekin itegiten, pues, errealidadea edo fikzioan, eta ostra kontatu zituzten gauza batzuk, sanula, zagit, adioz, ekipazio txarra, bai, edo, aldagelak edo euriarekin entrenatu kanpoan eta mutie barruan edo olako gauzak. Bai, bai, osa, eta hori benetan ere pasa da, lagu. Argi dau, nesken talde batek eta eta mutien talde bate... Desberdintasun. Desberdintasun, bai. Bai, federazioen aldetik, ja, eta bai kluban aldetik. Ja. Egize da, ni personalmente nire klubien gauzako betzen duiesela, eta esfortzu da dauela atzetik, baina bueno, asko deka hon nio borrokatzeko. Bai, bai. Baina bueno, bai, bai, bai. Hobetzen du ez gauzak eta espero hobekuntza handi xau bat egotie. Hortan aire ez. Bai. Eta honek gainera lagunduko dau. Laguntzen du, asko, bai, bai. Asko, oza, betxo. Nere amak, nere ama da futboleko klubateko presidenta, eta aurten, injabez, como bi edo iru ekipo barri, neskenak. Eta nik pentsetot, parte bat endala irabazi arte urten bai, zalako. Bai, bai. Neri asko etorri zaizkit, esan ez, jo, nola bago, ez du, inoiz baloi bat ikutu, eta batean, botak, baloi, ezagize, eta hori claro. Ekipoak oso bukatu dela, leheno ekipo bat sortzeko, imartzen lan pila bat, bai, serian bai, bai. Ikusten da moduan. Eta bain bat batean, da, betalde pila bat, bukatu dia plazak, nire esan diate Donostiko talde batzutan, bukatu dia, eta nire esan da, jama. Bai, bai, bai. Horrek ere ardura bat ematen du. Osa, bai, nik hori... Zerbait mugitzen aira bintzat, ez? Bai, nik hori eskertu dut gainera, ez? Hombre. Ni hasina mutilekin jokatzen. Osa, nire taldia txikitan zan, nire kuadriako mutilek eta ni. Eta oin ikustie ja txiki txikitatik neskekin jokatzeko aukeri edeko zule.
hori asko eskertzen da eta pauso handi bada. Esti, autoan itxarango dizut. Bai, ama. Baina ze kristo izan da hori? Zure ama da! Ez dizu ez erki ez egiten, eh, Sherlock? Ba, eunaten alaba. Nik uste ja hasieratik jarri zuen norarekin boom. Ba. Ez? Hori zeno da, ikusiko da. Eta ez da igu ze pasauko dan, baina amulete. Ondo ez tierungo. Ez, ez. Beste guztia gaine geha. Claro. Barrurago. Ega. Eta beraia tor, ba, hori beren ez zerran ikusten da lan... Ba, bandera dekon. Claro, ametzekin konparaute. Ja. Hau da super zabalik eta honeik ostabako zabaltzie, ez da izen batez. Horrein uste hori ere, lazero txokatzen denez. Osa, herrian, gure leharoko estuan, zago gala, bueno, neska da dator, eta pim, pam. Bai, bai, bai. Kaina emotera datorrela. Bai. Ikusten bai, bai, bai. Bat ez bena, norai. Hori da. Gainera norak, zelan lehen, boteta bazen gauzak, eta inok esotzen erantzuten, onja erantzun bat aukingo dau. Bueno, eta ideola. Eta, klaro, horrek, zuta jarriko dau. Eta nori bota ere, bai, ez? Claro. Orain ja denak lagunak gala, esatu, ba, berri bat dator, ba, venga, pum, pum. Pum, pum, baina gero beste kuai, bai, bai, pum, berro, pum. Bai, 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 bai. Ikusiko da. Gerra dator. Bai. Ui, txurroak ekarri dituzu? Bai, deklaratzera aturri naiz eta pentsatu edete lore sorta batek baino ilusio handigo egingo zizutela. Zer? Ane. Zurekin egon nahi dut. Aitarekin eta alabekin hitz egin dut eta danak ados daude. Alegia, denekin hitz egin duzu nirekin izan ezik. Eske, peio. Eriko albaroekin ez dut. Itu zait super. Osa, iten duain ondo gixajo, papera. Bai, bai. Osa, ez zela, gaixua, ne, utzi txurroiek, osa. Txurruek, gainera. Txurruek, hola, baina, postura. Txurro, kual ramo de flores, baina, kon txurro. Eta, bera, zoltzen da besteak imotoan, gaina. Da super kontrakoa, Mikelen kontrakoa, osea, Mikel hor txupakin, moto, eta beste hor bere gabardinakin da poltsakin. Bai, osea, eske Mikeletan heli oso pareko. Claro, hoi da. Eta gero, no. Peioko itxabe da, como. Nundik ata da, baita garria da, nik bai, uste. Bai, eta hauen artean, pues... Eta ikusiko da, momentuz, Ane eta Mikel. Peio... Ba, nik uste Peio beti ongoela hor, maite minduta. Hombre, osea... eta Ane be bai. Bueno, ia, baina zera ikusten. Ez. Baina nahi guztetako. Bai, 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 bai. Hane kainera da, baina nik uste konpetsatzen dira. Ikotetotke hane bakaer. Hane... Hane bakaer. Bai. Gureko dau, Peio bezalako koitxau bat. Hori da, beste baino. Bestie... Eskin uste besteak inetzala konpetsatzen ez da ez. Osa, biak dia oso claro. Bakoitza subora eta tala gor Peio bere txurrekin. Bai. Como para no quererle. Nikura hot peio. Hombre. Nikura hot peio eta bere txurruek. Claro. Mikel eta bere motua baino. Sin duda. Totalmente. Bai, bai, bai.